Zaten guztioi. Bakizue pixkat zerta etorri dira, baina azalpen laburtxo bat emango dizuet eta denbora asko kendu gabe mai potentea elkarte du, así lehen bailen gero ebea emango hitze. Hasteko aurkezpen txiki batekin hasiko gea, baina asmoa da hau erabat parte hartzaile izatea, hortaz bai zuek eta publikon aldetik edozein zalantza, galdera edo iruzkin bali maudezue, altxa lasai besoa eta hartu hitzela sai. Ezkerretik eskubia, zen eskubitik ezkerre hasiko gea. Maien beste alden Mikel Egibar daukeu, ikastolen jaien elkartetik, gerturatu da bea. Han Elordi bere aldamenen, korrikako koordinatzailea. Baztandarren biltzarretik etorri zegu Jon Etxeberria. Ai, gertatua. Katialin Arizmendi orduan Baztandarren biltzarretik. Euskal Herria zuzenetik Aitor, Serbiar etorri zaigu, eta azkenik Herrigoratik Irati Abiozta. Bostetik bat. Beste gabe hartu zuek hitz eta pixka bat aurkeztu zaitezte zuen burue, pixka bat zer ordezkatzen zatozten eta zertzela batzuk eman pixka bat testu ingurun jartzeko, batzuk beste baino ezagunago izango dira batzuntako, baina Mikel ikastolen jaien elkartetik hasi zaite. Bai, arratsaldean. Ikastolen kasuan azpimarratu beharreko lehenengo ezaugarria da ikastolak sortu ziren herri mugimendutik, herri dinamikatik. Bere pizkundea 60. hamarkadaren hasieran, bereziki garai hortan, egon zen pizkunde politiko sozial guzti horren zurrunbi horretan ikastolen mugimendua sortu zen. Mugimendu hortatik, juntzan garatzen, gaur egun ezagutzen dugun ikastolen nolabait erakunde guzti hori ez. Baina esan beharra dago, frankismoen garaian, nolabait garai gordinak eta gogorrak baziren ere, Frankoren hil eta gero, nolabait ikastolek egin zuten bere gogoeta, eta zentzu horretan ere bai, hor azpimarratu zituzten nolabait hiru ezaugarri nolabait esateko, hemen igual jarritu behar dugu lan egiten ez, eta bereziki hiru arrazoi horiek izan ziren. Lehenengoa, hemen Euskal Herrian ez dago erakunde publiko bat Euskal Herri osoa ordezkatzen duena. Beraz, gu osatzen dugu nolabait Euskal Herri mailako sare bat, beraz, jarrai dezagun lan horretan ez. Bigarrena da, esatea, Franko hil da, baina oraindik ere estatu bateko nazioa gara. Gure hizkuntza gutxitua da, gure kultura gutxitua da. Beraz, hori irauli, hori eraldatu egin behar dugu, ez? Eta hirugarren ezaugarri izan zen, eta herri honek dituen helburu estrategiko guzti horietarako jarraitu behar dugu finantziak eta sistema bat martxan jartzen, ez? Orduan, ikastolak bere bidea jarraitu zuten, ikastolek, baina horrekin batera asmatu zuten, eta hor sartzen da, askotan entzun dugun, Josu Erguin, edo bereziki hemen eskualde honetan, alegia Beasain eta Lazkoen artean, nolabait aldarrikapenerako nolabait bide berri bat. Eta da, jaia, aldarrikapen ludikoa. Eta modu horretan, nik esango nuke, geroztik, 50 urte eta gero, mantentzen dugun egitura bat. Eta da, erabiltzea jaiak, neurri batean, jendea interpelatzeko, jendearen elkartasuna eskatzeko, jendea nolabait atxikimendu batikiko nolabait erakartzeko, eta neurri baten baita ere jarraitzeko aipatutako hiru helburu horiek erantzuteko. Orduan modu horretan, 77an lehenengo kilometroa sortu zen. Hurrengo urtean ibilaldia, gero Arau Euskaraz, gero Nafarro Inez, gero Herri Urrats, eta gaur egun ditugun 5 jai horiek Euskal Herri oso. Beraz, ikastolen jaiak nolabait, nik esan nuke, aro berri bat nolabait piztu zuten, eta kaso horretan, gaur egun arte, hori da gure errealitatea. Herri mugimendutik sortua, arrazoi konkretu batzuengatik, bereziki aipatutako hiru arrazoiengatik, eta gaur egun oraindik ere tinko
nolabait jarraitzen dugu antolatzen, eta gainera ikusten diogu oraindik beharra eta etorkizunea desente jarraitzeko gure jaiak antolatzen. Bueno, jaia, aldarrikapena eta jendetsua zerbait balin bada, eskuarten ja puri-puri daukazen korrika ere bada, ez? Seguzu pixka bat nondik datorren eta zer den korrika. Arratzalde ondan hori, naskarrik asko gomitagatik. Apurret Mikelek esan dagoen diskurtso hori geure be egiten dugu. Zuek 77an hasi zinen kilometroak egiten, lehenengo korrika 1980 urten Sanoñatitik. Eta nik uste dut mai honen bueltan batzen garenok eta seguramente bat zatoziela guk bai jaiak, bai korrika, bai bastandarren biltzargaiatzez eta herrigora antolatzen duguz eta oinarrian euskararen sustapena dago, ez? Oindala 45 urte egin zan korrika lehengoz, 23 edizio egin duguz, 24 hilabete barru urtengo da eta oin dino be euskararen sustapenaren beharra badago herri honetan, ez? Egun esaten gabiz, oldarraldi linguistiko baten aurrean gauzela, zeo zer egin behar dela, bidegurutzea, jauzia, asko dira erabiltzen diren berbak, baina sustapen horren beharra agerikoa da. Garai hartan, batzuk ekakoak beste batzuk ez, argi eukien denbora labur baten, euskararen normalizazioan lanean jarduteko eta gau eskolak aurrera eroateko, baliabide ekonomikoen bilketa handia egin behar zala denbora gitzian. Eta hortik sortu zen korrika, ez? Gaur egun jaiak aipatzen duguz, gaurko mai inguruak titulo hori deko, baina guk Olangoetan, Olango plazatan garrantzitu ikusten dugu jaia bai, baina aldarrikapenerako ekintzak direla azpimarratzea, ze askotan hori lausotu egiten da, eta benetan hilabete barru abiatuko dan korrika hori bai pozik, emozioz, barrez, negarrez egingo dugu, ze benetan bada egitasmo bat barnean eragiten dozkuna, baina zergaitik zertarako gauz hemen eta 2 urterik behin lehen lerrora ekarri daigun euskararen garrantzia gure egunerokotasunean, zer nahi dugun, zer behar dugun, eta zer eskatu behar dutzi administrazioei gure egunerokotasun hori eusteaz posible izan daiten. Katjalin, Euskal Herri osoko jai batzuen inguruan zuena pixka bat lokalagoa da, ez? Tokian tokikoa, ote guzu. Bai, atxaldion, benei eta berdin eskermile, komiatzagatik. Eta, ni pixkat txiki, edo bi mazandari bizarko pixkat txiki sentitzen gara hemen, baina, guk ere badugu gure toki eta gure bialdi urte luzez, batez ere 60 urte eta piko batugulako, eta bertzi gabe gu igual tokiko zerbait edo txikiago den zerbait gara, ez? Eta bixen sortu zen lagun talde bat mendire gantzelak, eta orain artean solastu zuten, ez? Nola elkartzen aldugu baztan, eta pixkat izaten alda olako irla txiki bat, ez? Eta batzuk behitzen zuten lehenago la fiesta baska. Baina, bastangoek argi dugu euskaldune garela eta gure besta dela eta ez dela fiesta baska bat, hoi ere batzutan pasten da. Eta bertzi gabe, gu besta txiki gara, egun batekoa, egia da bazandarren bizarrak izan duela beti ohitura besta egunaz gain, gero bertze besta txikiek edo bertze herriko bestak eta, egin batean laguntzeko. Orden, makro jai ez da den, baina, gure aldeko jaia handi beda eta aipatu duzu bezala bazanen euskara barra solasten delako eta gehiago solasten nahi duguleko eta itzien segitu. Aitor, zuen helburuetako bat ere hori da, ez? Pixkat euskara erdigunean jarri eta hori plazaratu, ez? Konta eguzu Euskal Herria zuzenean zuen helburuen berri eta konta eguz pixkat. Bai, atxaldeon, eta nik ere eskerrak gaurko proposamenagatik. Aurtengoa guretako urte berezia da, EHZ eta Jaialdiak 30. urte urrena ospatuko baitu, eta bada urte egokia eraberean atzera begiratzeko, ez? Eta hemen euskara ardatz dugula nabarmen gelditu bada, nik azpimarratuko nuke, bai, helburu horrekin sortu zutela gure jaialdia, bere garaian euskal hiztunak ez ziren gazte batzuek. Gazte horiek euskaltzaleak ziren, baina gogoan izan behar dugu duela 3 hamarkada zintzen testuingurua Ipar Euskal Herrian,
askoz ere txikiagoa zen euskaraz ikasten zuten haur eta gazteen kopurua, Ipar Euskal Herriak ez zeukan berezko instituziorik gaur egun Euskal Elkargoa dagoen bezala, eta orduan gazte euskaltzale multzo batek 30 urte inguruko gazteek eskaini nahi zioten hurrengo belaunaldiari haiek eduki ez zuten aukera euskarara, euskal kulturara, abertzaletasunera hurbiltzeko, eta jaialdi horrek sorturiko emozio, uholde, afektu, harreman, lan kolektibo guzti horren ondorioz, belaunaldi oso batek eman zuen euskalduntzeko pausoa, eta hori oso nabarmen ikusi zen Ipar Euskal Herrian. Ordutik 3 hamarkada igaro dira, noski urte guzti hauetan izandako aldaketa sozial, kultural eta politikoek zeharkatu dute gure proiektua, baina guk erran hori dugu nolabait hasierako hipotesia horri eusten diogura. Aldaketa, EHZ-ak izan nahi du Ipar Euskal Herria eraldatzeko tresna bat, bai euskararen ikuspegitik aipatu dugun bezala, eta baita bestelako aisialdi eredu bat, bestelako jai eredu bat, posible denaren adibide gisa edo inspirazio iturri gisa, horretaz gain oso proiektu integrala da, EHZ eta pasatzen den eskualde bakoitzean tokiko herritar eragileekin egiten dugu lan, bertako nekazari, ekoizle, kultur elkarte, musikari, enpresa txiki eta bestelakoekin, eta suposatzen dut gero sartuko garera sakonago gai hauetan, baina gure ustez nahiz da guk ere bauzkagun gure kontraesanak eta ezkaren beste inor baino puruago edo koherenteagoak, horrek ezberdintzen gaitu gainontzeko jaialdietatik, gu eskatoz gure proiektua egun batetik bestera kokatzera eskualde batean, lan bat dago, bertakoekin eraikitzen den proiektua da, sustraiak botatzen dituena eskualde hortan, bertan epeluzeko eragin bat edo epeluzeko ondare bat ere utzi nahi duena, eta hori egin ezean guretzako gure proiektuak ez dauka zentzurik. Bueno, Irati eta zuena pixka bat batasun horretatik, euskaratik eta elikaduraren esparrutik ere bai, ez nolabait aldarria? Bai, bueno, nik herri gora da herri ekimen bat, gazteina, ikusite historiala, oso gazteak, hasi baino eskara, 12 urte daroguz kanpainak egiten, ez? Eta, bueno, duela 14 urte edo, zazpiak bat elkartetik ikusi izan, agerikoa zan, Nafarroa eta erdialdean legeak esartzen zeuen desberdintasun horrek euskeraren atzerakada bat eragiten zeuela, eta aldi berean ikusten zen lehenengo sektora bebai atzerakada bat bizitzen zeuela. Eta horren, bi faktore horrek koktelera baten sartu zeure zen, eta oso lana gehitute, martxan jarri zeuren, bertako produktueka saski batzuk eskaini eta bertako ikastola bateri laguntzeko kanpaina txiki bete, eta ikusite oso harrera hona eukitzegoela, urren urtean, pare bat gaztek testigu hartu eta herri gora sortu zeuren, ez? Esan doan moduen herri ekimen bat da, eta Nafarroa hegoalde eta erdialdea ardatz hartute, elikadura burujabetza eta euskara bultzatu gure deuz, ez? Eta horretan gabiz, urtean bi kanpaina egiten dugu, udaberriko horretan, egiten dugu ekarpen ekonomiko bat, ikastolak, aekak, sortzen egita, oindala urte batzuk sortu genuen agerraldi ekimenaren bitartez, eta udaberrian, ariketa, elikadura burujabetzara gehiago hurbiltzen da, baina euskerak bere badeko beran presentzia, ez? Euskerak ez deuz behar bakarrik diru ekarpenak, eta behar deuz espazioak irabaztea, behar deuz bere mugarrietara heltzea, eta gure ekoizleek hasi dire bai euskera planak garatzen, eta eta ikusten dugu beharrezkoa dela, oin legeagaz hain txigortuta dagoen espazio baten, arlo guztietatik euskerari atiak zabaltutia. Ja pixkat indargun eta ahulgunetara eta besakontzen hasita, sortze prozesu horretan, elkartze prozesu horretan esango gunduke dagoela, bai euskararen, bai jai hauen nolabait indargunea, ez? Batze prozesu horretan. Venga. Ze horrein ez. Lehen komentatzen zen duen baita ere, ez? Elkartze horrek, bai, enpresa txiki, tokiko, kultur
batze horrek duela indargunea nolabait esateko? Bai, ematen du gaur egungo hitzak direla ez, baina duela 30 urte deialdiaren sortzaileek dagoeneko erraten zuten garai hartako munduan dena erosita saldu zitekela ez, eta horiek ziotena zen halako herrigintzako proiektuetan eta proiektu kolektiboetan sortzen ziren harremanek eta lan kolektibo horren fruitua hori bai ezin zitekela erosi ez, eta mila kanpaina baino eraginkorrago izan da kasu askotan Ipar Euskal Herrian, herrigintzatik abiatuta euskaraz bizitzeko halako espazio erosoak sortzea, gazteak elkartzeko espazioak sortzea, hiriguneetako gazteak, landa eremuko gazteak, musikazaleak, militante politikoak, festazaleak, azkenean olako mundu txiki bat biltzen da EHZ-etan ez, eta entzuten nion kide bati duela gutxi, garai batean EHZ-eta antolatzen ibilitako kideak, orain daudela elkarrekin herri urrats antolatzeko batzordean, beste kasu batzutan komunikabide batean elkarrekin lanean, alderdi politikotan, sindikatutan, izan da eraberean militantziarako eskola bat, eta nolabait zizelkatu du pertsona eta belaunaldi batzuen herri ikuspegia, erronka kolektiboekiko atxikimendua, ez dakit, zuk zeuk egin filosofia hori eta alternatibak eraikitzeko borondate edo ambizio hori, eta beti euskara erdigunean izan da. Lehenago aipatu dut sortzaileak ez zirela euskaldunak, bere garaian euskaltzaleak bai, urteak pasahala bilakaera bat egonda, gaur egun EHZ-ak euskara hutsean funtzionatzen du iaia, eta lehenago nioena euskararekiko atxikimendu emozional, afektibo, politiko hori garrantzitsua denez. Are gehiago, euskararentzat inolako arnasguneak ez diren Ipar Euskal Herriko eskualde gehienetan, eskualde horietan autu kontziente bat delako eta eguneroko erabaki bat euskaraz bizi harremandu eta pentsatzeko autu hori egitea, eta zentzu hortan EHZ eta bezalako tresnek sekulako ekarpena egiten dute. Bueno, gero, pues da, norraitek zerbait ere bai esan, Mikel? Batasuna aipatu duzu eta korrikan bada ezaugarrietako bat. Izan be, euskararen eskutik uste dut badala egun eragile gehien batzen dituen egitasmoa, ez? Urte luzeetako lanketa izan da, baina gaur egun guretzat oso aberasgarria da ikustea, ikusiko dugun moduan, martxoaren 29an Bilbon, Euskal Herriko sindikatu gehienak elkarrekin, hezkuntza eragileak elkarrekin, ez? Egun badago auzi bat, ez? Hezkuntza alde batera bestera, guzti horrek batera ibatea, alderdi politikoak batera ibatea. Guretzat hori kristolango garaipena da, Euskal Herri euskaldun baten bila eta horretan lanean ari bagara, espada batera ez dalako izango. Bai, azpimarratu nahi nun emozioen gaia, ez? Askotan, bakizu ez, Euskal Herrian bereziki bizi gara oso gizarte politizatu batean, eta zentzu horretan beti joten gara nolabait gauzak aztertzera oso modu razionalean. Baina egia esan guk giro ludikoa azpimarratzen dugunean, zer da, ez? Galdera da, zer da giro ludikoa edo espazio ludiko bat edo zer da jai giro hori, ez? Bizipena bat, ez? Gune ludikoa momentuan bizitzen dugun eta gainera gozamena sortzen duen momentu bat, ez? Gune edo une ludiko horretan nolabait momentuan modu, izango da pixka bat, termino pixka bat potoloa, baina autoteknikoan, ez? Momentuan jai berak sortzen duen teknikoan nolabait gozamena edo nolabait erakartzen duen momentu hori, ez? Orduan, klabea da olako momentuak bizitzea, zen bizipen horretatik eta bereziki gozamena sortzen dituzten gune horiek kanalak egiten dute. Kanalak nolabait transmititzeko, kanalak entzuteko, kanalak empatizatzeko, jai giroak
tresna oso indartsua, oso potentea da. Gero, igual, sartuko gara, ez? Ze sokatira den gure herri bezalako, herri txikientzako jai giroa edo kultura nolabait lantzeko gune ludikoetan. Baina giro autotegiko horiek, gune ludiko horietan sortzen den egoera emozionala klabea da horlako gauzetarako. Baita ere, gure plaza propioa, alegia euskal kultura eta euskararen inguruan sortu behar dugun plaza hori eraikitzeko ere, ez. Eta, horre bakarrik esatea, eta, etxeko lanak pizka bat eginak ekarri ditut, esatea bezala, ala vieja usanza. Hor badaude bi parametro, ez, jaietan nola kontuan hartu beharrekoak, ez. Bata da parte hartzea eta bigarrena da zaintza, ez. Parte hartzea oso altua danean eta gainera oso gune seguruan sentitzen den garenean, esan daiteke ludikotasuna bere osotasunean, oso modu autotelikoan bizi garela, ez. Eta kokatuko ginateke zonalde horretan, ez? Zonalde autotelikoa. Hauxe da gure ingurua. Hemen kanalizatzen dira, kanalizatu beharko gauza guztiak. Gozamena hemen dago, ez? Berriz, zaintza altua izan arren, baina partizipazioa oso txikia baldin bada, kasu horretan aztertu iten gara, ez? Eta ez dugu nolabait, jaiak sortzen duen nolabait herrikara bizitzen, ez? Zaintza txikia eta gainera parte hartzea txikia danean gogogabetasuna sortzen du. Eta neurri batean, ez dugu errepikatuko bako esperientzia bat, ez? Eta berriz, parte hartzea oso altua danean, baina aldi berean zaintza txikia danean, kasu horretan beldurra, antsiedadea, ez? Eta, irudikatu daitezke, ez? Euskal Herrian ezagutzen ditugu makrojai guzti horietan, non parte hartzea handia da, baina zaintza txikia, gertatzen den guztia, eta beraz, alde hortatik sortzen den giroa batzutan, eremu ludik hortatik atera eta dramatismo atera eritxe eketena, ez? Beraz, eskema honen arabera, gure jaiak antolatzerakoan, ditugun xedeekin eta bereziki hemen aipatzen ari garen, aldarrikapen nahi edo helburu horiekin, beti ahalegin guztiak egin behar ditugu eremu autoteliko horretan laneteko, hain zuzen emozioak bertan bideratzen direlako, ez? Bai, igual gure kasuan, herrigorako sarea edo ez, gure komunitatearen parte diren bolondrez horrek herrietan lanean dabiltzanak eta sakagonotuta ditugu, ez? Bakoitzak bere herrian edo bere eskualdean egiten du lan, eta egia da, esan duzun horretik, gozamen horretatik, herrigoran baitaiatu izen garela, apur bat eure bepizteko, eta ez, urtean birritan bakarrik elkartzen garela haiekin, eta beste herrietako jentea ezagutzeko eta saiakerak egin ditugula, ez? Batzutan izan dira ludikoagoak, olibondoak landatzera joan, Aiora, Mendigorrian elkartu ginen hasialdeko ezagutzeko, baina aurten bai egin dugu, saio bat, hemen egon diren batzuk, bertan egon direla eta bai gure izen dugu, ez hori ez, ikustea ez dala sakabanatutako zera bat, ez badagoela herrigora bat, komunidade bat hor eusten horregi, eta, un persona inguru elkartu ginen Durangon, eta, nik uste dut horrek egiten duela, ez? Hemon elkar hori aurrera egiteko, jarraitzeko, eta sentitzeko zerbaiten parte zara, ez? Pertenentzia hori indarteari begira, eta borrokaman komun horretan aurrera egiteko ez da, nik hori asko guztiak izan duzune zera hori balio dugula batzeko eta behar dugula hori. Bai, sare moduko bat bazanen bada zuek antolatzen dezuten biltzarra, zuek ludikotasuna eta komunitatea hori bai duzue ezaugarri oinarri gisa esango genuke. Bai, bazanen biltzarra honitzetan definitu dute auzolan hitzakin eta euskara auzolana eta azken finean herri bakotxak sortzen du bere orga eta azkenean herri bakotxeko lanik gabe etzen bazandarren biltzarra izango eta bazandarren biltzarrak badu alde batetik 60 urte hauen ibilkera hau eta ikasitako guzti hau, baina batzutan ere tradizioai lotutako zerbait ere da, ez?
Eta bueno, gero solaztuko dugu pixkat belaunaldien aldaketa inguruen, baina, bueno, uste dute tradizioa ere, eta EHZ-etan ere bertzetan aipatu duzen bezala, bizi bar dela, ez? Eta atzuan gelitzen gara tradizioa hor iraganeko zerbait balitz bezala eta kultura ere bai, ine dagoen zerbait balitz bezala eta pixkat ere ikusi behar da, kultura hori edo tradizio hori birmoldatu behar dela eta bizik mantendu behar dela gure delako eta, bueno, baitzen segitu behar delako nola baitez, eta bueno, hori elkarlanean egiten da, eipatu duzen bezala, eta bai, Baztandarri Biltzarrak badu izaera, auzolanan izaera hori, dena herrien prestatzen delako eta inongo, ez delako inongo irabazi bilatzen, eta herritik sortu herrikoen dako, bertik gabe. Bueno, Katalinek aipatu bezala, garapenerako, ez, evoluzioa garrantzitsua izango da. Ez dakit ze pausu, ze urratxe eman dira azken urteetan, ez? Esan dezu pixka bat tradizio horretatik eraldatuz, edo ze aldaketa eman dira? Uste dut aldaketa haunitz pasten diela arazo edo konfliktua den tokietan, ez? Orduen, adibidez, mutildantza, guk izan dugu mutildantzen, bueno, ez dakite konfliktua dituko dugu. Eta bueno, tradizioak datu behar dire, birmoldatu behar dire, eta adibidez, aitzin segitzen dute denek parte hartzen badin badugu. Ez, eta uste dut adibidez, alde hortatik mutildantzetan emakumeen presentziak kultura birmoldatu eta aitzinek segitzeko pausa eman diola. Edo bueno, Baztandarri Biltzarra ere ulertzen delako elkarte, eta, bueno, pixkete, zokeran duzen bezala, pixket politiko alde hortatik, eta bueno, babesten dugulako erdiz bizirikoko plataforma, araztegiko, bueno, ez duguleko nahi ere inongo bastan turistifikatu eta olako tokik, ez? Eta hoxen hortik sortzen dugu, eta hoxen, ez gabe. Bai, Aitor, adibidez, zuen kasuan zer aldatu behar izan duzu, zer nabarmenduko zenuke azken urte bat? Ez dakit nun ikasi. Ez, egia erran gu bete-betean, edo EHZ bete-betean jo zuen, edo jo du musikaren industrian gertatu diren aldaketa guztiek, ez? Deialdia hasi zen momentu hartan, sinplekeria bat dirudi, baina taldeak bizi ziren diskoak sartzetik eta pixkanaka eta digitalizazioaren poderioz eta interneta sartuta taldeak joan dira haien musikari gisako ibilbidea eraikitzen kontzertuetan irabazitakotik, ez? Horrek behartu gaitu eredua birplanteatzera, topatzera bideak jendea EHZ-tara ez darin soilik etorri kartelean irakurri duen izen batengatik edo bestengatik, bestelako bideak sortu ditugu, komunikazioa bereziki landuta, Ipar Euskal Herrian egon daitezken gazte mota, sektore edo dena delako ezberdinetara iristeko, urtez urte atxikimendu bat lantzen segitzeko, 3 eguneko esperientzia bezala, esperientzia hitza batzutan ez zaik gustatzen, ze hori ere bada askotan saltzen zaigun zerbait ez, kreditu txartela atera eta zakitze esperientzia biziko duzu, baina lehenago nioen ikuspegitik, harremanak egitearen ikuspegitik, 3 egunez Basen-Nafarroako pentze batean Euskal Herri osoko jendearekin harremantzearen ikuspegitik, eta egia da, jaialdiak hausnarketa bat egin zuela, garai batean batez ere bere kultur programazioa Euskal Herrian zentratzeko, eta paraleloan joan diren bi prozesu dira, eta elkarrelikatu dutenak, gaur da eguna Ipar Euskal Herrian gehien bat frantsesez bizi den gazteriak ere inoiz baino euskal musika gehiago entzuten duena, ez? Eta guri oso pozgarria iruditzen zaigu hori, aldaketa hau ez zaio noski EHZ-ari bakarrik zor, inondik inora ere, baina, bueno, gure balioekin koherenteagoa izan daiteken kultur programazio bat proposatzen dugu orain agian, eta kontrapuntuan lortzen dugu oraindik ere nahi dugun publiko hori erakartzea, eta beti daude eztabaidak, beti daude resistentziak, baina nik eskatuko nintzateke, ala ez balitz. Lehenago nioena, gu saiatzen gara gure proiektua ulertzen etengabe eraldaketan dagoen proiektu bat,
transmisioa aipatu dugu pixka bat, egia da, batzuetan halako kultur proiektuak gelditzen direla oso pertsona nukleo murritz bati lotuta, baina EHZ bada belaunaldi transmititu den tresna bat, sortzaileen semea dira gaur egungo laguntzaileak, eta azkenean belaunaldi bakoitzak ematen dio bere ukitua, belaunaldi bakoitzak dauzkan gogoeta, espektatiba, amets, desiren arabera, eta horrek ematen dugu aukera fosilizatuta ez geratzeko edo. Zuen errigoraren erronka nagusietako bat izango da. Lehen sektorea pixka bat bigarren planoan gelditzen ari den honetan ez, aurrera nola egin planteatze hori, ze batetik izango ez bai, zabaltzeko beharra bai, baina masifikaziora joan gabe ez, horika hori nola mantendu. Bai, eta aurten ere adibidez, arazo aurkiko dugu produktu batzukaz, beste urte batzuetan bai izan dugu, eskaralako heldu demanda hori asetzeko lote kopuru horietara, eta hori arazo bat izan alda, baina guk aukera moduan ikusten dugu, aukera moten dozku nekazari barriekin hitz egiteko, lur berriak landatzen hasteko eta ekologikoan lantzeko, hori ere bada errigoraren apostu bat, agroekologiaren aldekoa, eta egia da zeltasunak ditugula batzuetan, eta partikularia da, naturarekin lan egiten duzunean, batzutan euria asko egin du edo euria asko egin du ez zuenean behar, gero eguzkia, horrelakoekin eguztak txarrak izaten direla, baina bai emondozko aukera, hori nekazari berriekin lan egiteko, nekazariak ere, adibidez, Asialdeko kooperatiba errigoraren aterpean jaio zen, ikusi zutelako aukera egon alzala lekaleak Euskal Herrira bideratzeko, eta hor, ekoizle batzuk egon ziren, igual beste lekale batzuk produzitzen zituenak, animaliei begira eta posto egin zutenak, ekologikoan, dilistak eta txitxirioak landatzeko, eta errigoraren bitartez banatzeko, eta gaur egun, badaukagu landatu bat, dela, Nafarroako txitxirio ekologikoen 75% errigoraren bitartez banatzen dela, eta hori emona ditugu pausak horretan, ekoizle barriak ditugu ate joka, ekoizle barri horrek sartzeko guk bai jarritugu baldintza batzuk, ezin da edonor sartu, eta da, gure balioekin bat egitea, ziurtatzea Nafarroako produktua dela, euskeraz egingo dutela lan, ez bakarrik etiketatzea, baizik eta haien ekoiztetxeetan euskera planak garatzea, nekazariekin zilegizko harremanak bideratzea, eta dakigu nekazari askok zelako esplotazio egoerak bizi dituzten, eta horrek egiten du gazteria apurbeturruntzea eta ez egitea postua horretan jarraitzeko, eta zelan ez auzolanan, gure auzolanetan parte hartu behar dabe, eta euren artean ere, elkartasun hori bultzatzea, baina asteak batzuetan hasiko gara hasi, baina norarte, eta izan ditugu arazoak, adibidez banaketak egiterako momentuan, hemen batzuk sufritu duzu leku batean egiten zen momentu batera arte, kopuruak handitzen dira, orain aztera egiten zen leku hori zindozu erabili, ekoizlek egiten zituzten udaberriko kanpainako banaketak, garraio enpresa batekin egiten dugu gaur egun, adibidez nire herrian, pale bat heltzen zen lehen, 5 pale datoz orain, hori furgoneta batean ezin da ekarri, kamioi txiki batean ez da, garraio enpresa batekin egin behar dugu lan, orduan, da, hasi baina badakigu mugak ditugula, lurrak ematen duzkuna, espazioak ematen duzkuna, eta ikastolen jaiei nola bait hori gertatu zitzaien orain ez asko eta orain ari dira jaia birmoldatzeko eredu horren bila, esango genuke ez, Mikel? Bai, eta bila hortan, konturatu gara, bila hori permanent izan behar da, iraunkorra izan behar da. Oain dela 10 urte hasi ginen, bizka bat hausnarketa, bila bazaldu zen, kilometroak eredu berria. Ematen zuen eredu berria horren atzean beste formula bat aurkituko genula, eta 10 urte eta geroz du oraindik formula bakar bat ere aurkitu. Baina bai, etengabeko nolabait eredu berria. Urtero nolabait zutenga kilometroa joten da, herri hortatik elikatu egiten da, eta egokitu egiten da. Eta egia da, 10 urtetik ona emandako aldaketa sakonena izan zen, esatea, gu bagatoz, 77tik, eta ze punturaino egokitu gara nolabait gizarteak dituen nolabait ezaugarri horietara.
eta konturatu ginen, ezinbestean urtero ariketa hori egin behar genuela. Eta hortan konturatu ginen, gu lortzen genuna, neurri batean gure frustrazio txiki hortatik atera ginen, eta konturatu ginen, errealitate horren aurrean lortzen genuena, ez da makala ez. Aipatu dugu Auzolana, urtero 6.000 pertsona ibiltzen da, nolabait Auzolanean modu altruista batean lan egiten ikastolen jaien alde. 6.000 pertsona urtero. Eta hor, badago nolabait ezaugarri pilo bat. Orduan, bai konturatu ginen ezinbestean hausnarketa horretan, ez gaude nolabait murgilduta eredu bakar batean, baizik eta gaude sokatira batean. Gaude nolabait, eta modu positibo gainera hola kokatuta, etengabeko gatazka batean. Eta sokatira horretan, batzutan, jakin behar da gure zapia, erdiko zapia, nun dagoen eta nun kokatzen den. Gure alde erakartzen dugun edo ez. Eta mugimendu hori doa, azken finean modu metaforiko batean, esatera, euskara eta euskal kulturaren plaza uzten ari da edo betetzen ari da. Hori da gure burua, azken finean gure plaza hori indartzea eta ahultzen danean zer egin behar dugun hori indartzeko. Horre, badago oso aipamen oso interesgarria, Sarroña Handiarena, berak esaten du, euskal kulturaren buruan nolabait jende gehiago erakarri nahian gure plaza hortara, guginen beste plazetara, eta bultatu ginen gure plaza galduta zegoen. Kaso horretan gure plaza zaindu behar dugu. Orduan, sokatira horretan egia da, badago, eta hemen etengabe atera da, nolabait globalizazioa eta ez globalizazioa, bi eredun artean talka, eta nik esango nuke alde horretatik, batzutan beldur gabe, gauzak aipatzea diren bezala. Badago nolabait alde batetik, kapitalismotik sortzen den eredu bat, eta nolabait bultzatzen diren hainbat balore, eta bestaldetik ikuspuntu herri txiki batetik, eta nolabait herri gutxitu baten partetik, kolektibismotik bultzatzen den beste eredu bat, Eta kapitalismoa, individualismoa bultzatzen duen bitartean, gu taldetasuna bultzatzen dugu, Kapitalismoa, kontsumoa bultzatzen duen bitartean, gu jasangarritasuna bultzatzen dugu, Kapitalismoa, errentagarritasun ekonomikoa bultzatzen duenean, gu errentagarritasun sozial bultzatzen dugu, Kapitalismoa, masifikazioa bultzatzen duenean, gu bultzatzen duguna da plaza, gure plaza. Eta hori aberaztu eta indartu behar dugu. Eta berriro lotzen dut, lehen aipatutako autotemiko delako hori, gu ludikotasunaren bitartez, bai ez bakarrik gure plaza indartu, baizik eta gonbitea eta irakarri behar dugu etorri berri guztien gure plaza. Eta jakin behar dugu hori nola. Ez dakit, handitze eta edatze horretan nanez, pentsatzen dugu korrika da pixka bat bost ekimen hauen artean zabalena, ez dakit zuzenki proportzionala den gehoz eta handiagoa gehoz eta onura ekonomiko handiagoa gehoz eta balantze positiboagoa. Guk hor badekogu arazo eta kezka, nik uste dut mugarri izan zela pandemia osteko korrika. Horre Donostiko amaiera hori inok ezeban, mundu guztiek espero eban handie, danok gogotzu etzetik urtetako. Eta holango lehengo jai handiena zan. Baina hortik gora, gure kezka bazan goia joete dugu. Eta hurrengoa etorri zan, da ikusi gendun, ondino be, barrakastatzuagoa, handiagoa. Baina handia izatea eta arrakasta eukitzea guk ez dugu irakurketa hori batera egiten. Kezka da, korrika gero eta handiagoa da, gero eta anitzagoa da, mugak jarri beharrete dira, egitura ez da hasten, korrika hasten dan beste. Orduen hori gure pentsure dator, Gaur goizeko 9:00 Usurbilen zauz batzar baten, pasatzen zara Berriatik eta sartzen zara Mahai honetan, arratsaldeko 6:00 eta bier barri dozua Usurbilera. Eta holan bizi gara, eta hori toketan dagoen ja, baina hori igual irakurketa hori egin behar da, holan mundu guztizileike bizi bi urterik behin, lehen esaten gendun. Badeko guz korrika urteak eta korrika gabeko urteak, orduan korrika gabeko urteetan arnaz hartzen dugu, gaur egun ni zain nagoia, lasaitasun hori no zelduko da.
Ze ez, etengabe eta asmatzen dugu beste zeo zer, edo korrika aizpaldatoz eta bagoaz, eta orduan hausnarketak egiten dugu, beharrezkoak direlako, baina orduen ez, etengabeko gurpil zoro horretan, bai, korrika asko hasi da. Oinarrian mantentzen da hasiera bateko antolakuntza eta gauza asko 45 urteetan ez dira aldatu, beste batzuk nik uste dut asmatu dugula garaietara egokitzen joan garela, baina kontziente izan behar gara bebai noraino hasi nahi dugun eta zelan, hemen aipatu izan da, bertako ekoizleak, guk horren aldeko pausua be emon dugu, guk hor guretzat zaila da oreka bat bilatzea be, zertarako egiten dugu korrika, gero bertako ekoizleak batasun horretan sinesten dugu, orduen hor gabiz etengabe soka baten bueltan jolasten. Ez dakit, bastandarren biltzarra bada nola bai mugatuagoa, baina aliberean dei efektu moduko bat egiten duzu inguruko herrietara gerturatzen zaizkizu eta ikusten duzu arriskurik gehiegi edatzekorik. Leheno, gaina komentatzen batzutan, bastandarrentzaren ikuste bere izten dela unitz, eguna hasieran da desfilea, orgen desfilea, gero egiten da herriko bazkarien eta 1600 elkartzen gara bazkaltzeko, eta garaia da, dantzak eta garaia besta, Eta uste dut banatzen dela Paskal aitzineko eta Paskal osteko bi horiek, Orden, nire alderdi honetatik behin ikusten dut goizekoa bai bihurtzen dela pixket ertenena zo bat bezala, Tortzen da kanpotik jendea, eta abertzi iruntzen baztango hauek, hemen karrozetan zu. Eta gizzer, orden, bai batzutan ematen dela sentsazioa, pixket bertzen dako iten dira orgak eta ez guretako. Baina, aldi berez ere sortzen da, horrek ere ematen dute herri bakotxak elkartzeko, elkarrekin sortzeko, goizean goiz gosaltzeko, sortzeko, eta orden bai, eta gero pixkat ere lotzen da, albertze beste pasten ez zaien zerbait dela bastan eta turismoa, eta bastanturismo.comen, bastandarren biltzarra gertzen da hor haundien, eta orden, eta kasik el Rey Leonen pelikula, doku, musikala Madrilen bezala, bastandarren biltzarreko orgen desfilea, Orden, egeran bastandarren biltzarreko kideak solasten dugu, eta zer aldatuko dugu eta ez bertzen aztorri barrire kanpokoak. Hoi da beti solasten dena horren ez da inondik inora bilatzen haunditzea. Eta bai azkeneko 3 urtetan haunditu dugula partinek eta hoi errandakoa, goizeko hortako bazkariko txarteren salmenta egiten da Elizondon berian eta herriko jendeak akitzen du. Herriko jendeak erosteko dire. Orden, hoixe da. Aitor, zuen kasuan, edukiera, jendea, nola baiteko pentsatuta osnarketa egin daukiko duzula noraino bai, noraino ez, zein izan daiteke muga? Bai, kontua askotan ez da matematika bakarrik ez da. Guk 600 voluntario dauzkagu, fisikoki eta azpiegitura aldetik espazio zabal bat daukagu. 3 egunez gutxora bera 12.000 pertsona edo jasotzen ditugu eta presgendeke jende gehiago jasotzeko. Interesatuko litzaiguken zabaltzea, bai, galdera litzateke nondik. Azken urtetan Ego Euskal Herritik geroz eta gazte gehiago dator EHZ-etara eta hori oso positiboki baloratzen dugu, EHZ-eta bihurtzen ari delako nolabait beste ekitaldi batzuekin batera noski, gazte euskaltzaleen topagune bat, eta gainera badauka funtzio hori ez, udako lehenengo parrandetako bat, gazteko aldia askorentzat, eta ohitura hori sortzea oso polita da. Baina guretako bada erronka bat, lehenago aipatutakoari loturik, ea Ipar Euskal Herrian ere bertako gazteekin zabaltzen segitzen dugun, eta EHZ-ak segitzen duen izaten, ate bat ez bada, behintzat leiho bat, euskarara, euskal kulturara eta Euskal Herria existitzen denaren ideia horretara urkitu daitezen gazteak. Eta gero guk egiten dugun hausnarketa da, lehenago aipatzen duen bezala, kopuruetatik
Aratago, jaialdi edo festa baten makro izaera ez duela egiten kopuruak soilik. Gure ustez, gure jaialdiak herrikoia izaten segitzen du, nahiz eta zilegia den batemati nahiko makroa eta nahiko handia iruditzea, Euskal Herriko jaialdirik autogestionatu handienetako bat gara dudarik gabe, baina lehenago nibuena gure jaialdian lehenengo bonoak 3 egun pasatzeko bertan 35 eurotan saltzen dira. Gaur egun talde bat eta teloneroa ikusteko kontzertu askotan hori baino gehiago ordaintzen da, ez da? Gure jaialdian, noski, eraso matxisten aurkako protokolo bat dago gure jaialdian, badago hausnarketa kolektibo bat, ea ze gorputz egun bonen holtza gainean, ea ze gorputzek okupatuko duten kontzertuetan lehenengo lerroa baita publiko gisara, eta badago zaintza eta lanketa kolektibo bat horretara bidean, gure jaialdian, eta hori errigorarekin lotzen dugu erabat. 189an bertako produktu biologikoak saltzen ditugu edo proposatzen ditugu, eta zerrenda luze bat aipatu nezake, ez da, saiatzen gara musikariei ahalik eta aukerarik duinenak eskaintzen. Orduan kontraesan, balio horiei eusteak gure nolabaiteko hazkundea ere mugatzen du, ez da. Gu nahiko kezkatuta gaude, gaur egun nagusitzen ari den makroekitaldi horien joerarekin, berriro jakindain batean gu ere horren parte izan nahi gaitezkela, baina uste dugu, oraindik orain euskal kulturari utziko zaiola zirkuitu autogestionatu batetik, ez, eta plaza handi horiek osongi egon daitezkela, baina hortik kanpora sortzailea initzentzat hotz handia egiten duela, eta jaialdia zaratago lotzen saiatzen ari garen elkarlanak, musika elkarteekin, areto txikiekin, gaztetxeekin, esan beharrik ez dago norabide horretan doa, ez? Euskal kulturari benetan eusten dion zirkuitu hori bizirik mantentzea da gure helburua, eta horregatik gure jaialdian zetak batek jo lezake, baina gehien bat gaztetxeetan dutzen duen talde hasi berri batek ere bai. Eta uste dugu hori badela indargune bat gure kasuan, eta hortik egiten dugula ekarpen txoa euskal musikagintzaren panorama hori. Irati ezakit zuen kasuan edapena zenbaterainokoa da posible. Guk ez dugu goia hori badakigu, 400 buno baino gehiago dekogu, 200 herri baino gehiagotan gauz, baina badauz ondino herrietan non ez dekogun presentzia bat, non ez dagoen gune bat hurbil, askok eta askok ez daki oraindik zer dan herri gora, euskaltzaleak direnak, aurten bakorrika konbenduak izen da horre bere bultzada bat emongo dozko, eta uste dugu publiko zabalo batera helduko garala, baina nik uste dut badaukagula, 10.000 etxetara heltzen gara, eta nik uste dut orain gehiagotara heldu algarala, ez? Batzutan bai aipatzen dugu, muga bat eukin aldoguna da, gure udaberriko eskaintzan, ez? Nok egin aldogulako erosketa handi bat, golpean hainbeste diru ordaindu, ez? Badakigu, hor zaila izen aldala batzuntzako, eta hor bat egitea, baina, egon handira proiektuak aurrera begira, apur bat horreri buelta bat emoteko, ez? Baina nik uste dut ondino badekogula bidea zabaltzeko, bai kontsumitzaileen aldetik, bai gure zarekideen aldetik, herri gehiagotara fitxajeak egin, eta bolondresak topatu, saltzeroak lehen aipatu duzu, ez? Danatan emiten direnak, herri gorara bai animetako, eta bai ekoizletara, lehen bezan dut, ekoizle batzuk atea jotzen dozkuela, eta hor, egon aldire aukerak. Pixkat denantzako, jai txikik, ekitaldi txikik beti die beharrezko, ez nolabait piramidearen oinarria, gero naiz eta ikusten ditugun piramideen goian makro jaialdi hauek, ez? Baina horiek
badute aldi beren, naiz eta bertakoak izan agian, nortasuna lausotzeko arrisku bat, ez? Nola heldu diezaioke horri erroan, ez? Nola mantendu berdina izaten, haundia izan nahi bada. Nik uste dut gutako inok ez dagoela pentsetan handia izan nahi dugu, ez? Orduan, apur bat, eroaten zaitu gizarteak eta inguruek eta handi bilakatzen zara eta esatu duzu, da hori zer egiten dugu konegaz, ez genduen uste hola hain gozanik, ez? Baina nik uste dut horre gure kasuen behintzat oso funtsezkoak direla, ez? Herrien herri da eskualde bakoitzetan sortzen diren korrika batzordeak. Gu bai, 600 bat ekide gara ekan, eta nazio mailan 20 bat ibiliko gara, eta gero eskualdetako batzordeak dauz, baina gutatik aparte jente asko parte hartzen dau, eta lekuan leku osatzen da txiki hori. Eta handia bai, egiten da, eta posible da, baina txiki barik ez daue handirik. Orduan, horbe, eta guk sinesten dugu, modu autonomoan funtzionatzen dabela, batzorde horrek, bakoitzak ondoen daki bere herrien zer funtzionetan dauen, antolatu deiriela, partekatu, eta hori da jarraitu behar dugun filosofia gure ustez, ez? Eta txiki askok handi bat egiten dabe, eta gure kasuan bai, hilabete barru abiatuko gara tarratzetik, baina bitartean ez, azararen erdialdetik oinarte herri guztietan korrikaren bueltan edo korrikaren aitzakipean euskararen alde antolatzen den edo zer, txikia badabe horrek beharrezkoak dira. Ez dakit, Mikel, adibidez, ikastolen jaien kasuan, haunditze horrek ekarri zuen nolabait nahi etzen ondorio bat, ez? Jaia gehiagian ditu eta adibidez alkoholaren kontsumoa gora egitea, ikastolen jai hori bigarren plano batean gelditzea, ez? Jairako aitzakia bakarrik izatea, ez? Nahi gabeko ondorioak ere ekar ditzake haunditze horrek. Bai, nik uste denborarekin berreskuratu dugu gure izena, kilometroak, garai batean, galduta genulako eta kilolitroa edo etzen zailako. Orduan, kaso horretan, igual gure hausnarketaren hasiera hortik hasi zen ere bai, ez? Asuntoa da, egia da, eta broma aparte, egia da, jai bat antolatzen dugunean, ezinbestean, baditugu nolabait helburu zehatz batzuk, eta helburu horien arabera, momentuero, nolabait hausnartu behar da, sekunduraino bezbideratzen garen edo ez. Hemen badakigu, hemen ez dago koherentzia purua beti kontrasena daude, eta Aitorrek argi esan du ez, hor, garapen horretan aurre egin behar zaizkio nolabait kontrasan guzti horiei. Baina beti norabide baten arabera eta argi eduki behar dugu zertarako antolatzen dugun jai hori edo zertarako ez. Eta nik uste dut, eta adibide moduan jarriko dut, alde batetik baditugu ikastolen jaiak, baina bestetik ere badago oraintxe bertan martxan jartzen ari den proiektu bat, ez, ikastolen artean, eta Piztu plaza, ez. Eta Piztu plaza da txikitasun horretatik nolabait lortu nahi dugun edo bete nahi dugun plaza da, ez. Eta alde batetik bai sustatu nahi da sormena, eta bereziki plaza hori gazteen eskutan utzi, eta bigarrena da sormen hori bat egitea edo sustatzea euskal kultura eta euskara, ez. Orduan, helburua argi dago, hor dago helburua, ez. Beraz, erikitzen guztia horren alde egitea da, ez. Orduan, ni alde horretatik, nik esango nuke, lehen aipatu dugu, ez, bai, nolabait bizipen edo nolabait jarduera ludiko, ez, bidentzia da horiek, ez. Horre ez gara desbideratu behar jendea erakarri nahi dugulako gure helburu horietatik, ez. Eta lehen Kakalinek esan duena, ez, la fiesta vasca, ez. La fiesta vasca, edo batzutan entzun dugu azken egun hauetan, baita ere karnaval rural, edo oraindik ere entzuten dugu, ez, euskal jaiak, ez, eta hori zaroz baten adibidez, eta bat edomikan, ez. Euskal Herrian gaude eta euskal jaiak, ez da hori, ez, nola ulertu daiteken hori, ez. Orduan, neurri batean, berreskuratu beharko guke, jaiaren inguruan gure nortasuna adierazteko ez izen faltsu batekin, baizik eta benetan gure nortasuna bertan islatzen, ez. Eta, hor badaude, lan batzuk, eta hor bereziki
hor Pierre Parlebas eta frantses batek teorizatu zuen etno-ludikotasuna, herri edo kultu batekin lotuta dagoen ludikotasuna, eta bereziki berak azpimarratzen zuen etno-ludikotasuna lau ezaugarrien arabera nolabait antolatzen dela. Batetik, kultura batek espazioarekiko daukan kontzeptua, gure kasuan, zer da eremu kolektibo horretan plaza, elkartzeko gune hori. Gero, denboraren trataera, eta denboraren trataera gure kasuan kolektibizazioa da auzolana, proiektu komun batean dedikatzen dugun denbora. Gero, badugu baita ere pertsonen arteko harremana, eta hor, baita ere gauzak antolatzeko dutzen da baita ere denboraren auzolaren egitura horrekin, eta gero objektuarena, eta objektuarena nolabait ulertzeko izango litzake benetan gure nortasuna, gure hizkuntza, gure kultura. Beraz, lau elementu horiek jaiak antolatzeko garaian, izan behar da nolabait horako eskema edo horako filtro bezala esateko benetan antolatzen ari garen nolabait bat dator gure kulturarekin edo ez. Eta gero badoi lan asko gehiago, hor Fermin Etxegoienek, neurona eta zeurona, euskal estetika zer da, hor ere euskal kulturaren estetika jotena aldatzen edo ez, hor eztabaida luze badago, baina kasu horretan, nahiz eta estetika jun aldatzen, bere nolabait oinarrian, eduki beharko duke nolabait euskal aipatu gabe nortasuna islatzen duen nolabait jai hori. Barkatu, baina aldi berean lehen esan dut, txiki beharrezkoak dire, baina bai, handiek guk behar dugu EHZ-etara joan eta esan ze ondoz hau antolatu dela eta arnazgune bat da hemen 3 egunez egotea, edo ze ondo zenbat jente bastan denez, nahiz eta igual bertakoak sentidu turismo hori ingurutik doanena, horrek eragiten daue komunitatearen parte zarela, gizartea indartzu, jentea batzen da korrikara eta badau herri gogo bat, badau indar bat, eta hori beharrezkoa be bada, baina dana be neurri baten. Bizirauteko ezinbestekoa da belaunaldi errelegoa. Baztandaren biltzarran oain 2 urte eukitzen duten hor krisi moduko bat, baina atera izan dezu hortik, hori ez, azkenean generazio berriek hartu duten lekukoa, kostatzen arren ez, pixkat konta eguzu nola izan zen hori. Bai, honetat hortzen pentsatzen eta egia da belaunaldi aldaketa izan dela blokean bezala. Ez da jendea sartzen eta ikasten joan, baizik eta kide hoiak gan eta jende berrie sartu dela. Hoi bai, kide hoiak beti egon die laguntzen, beti bai izan dela batzun gurasoak dire, Elena baipatu duzu bezala transmisio hortan, baina egia da batzutan ere talde dinamikak eta hola azkenean adibidez, 17 urteko gazte baten dako zegizen bat urte lanean daraman talde batea sartzea nahiko arrotza izaten da. Batez ere zura gurasoak ez baldin badire hortan ibili ez. Orden nik uste izan zela olako krisi momentu bat eta entzuten erratzuten ez baldin bada inor sartzen ez da goazen biltzarra. Eta hor ikusi zen Baztango jendeak bai Baztangarren biltzarra desakiko maitasun, eta azkenean lehenago aipatu duguna emozioa da momentuko herri guztia ekartzen gara, Baztango jende guztie, eta kriston emozioa da, gero 1600 elkartzen gara bazkaltzen. Egia da, orga desfilan ere Euskal Herriko toki guztietatik tortzen dela jende dantzatzera, bai Bizkaiti, toki guztietatik. Orden sortzen da bazkari hortan ere, komunitate bat kantatzen da, aldarrikatzen dire baztanen pizpilan dauden arazo edo borroka sozialak, eta hortik ere sortzen da kulturan berberritze hori. Eta izan da olako aldaketa bat gaur egun 180 emakumea garena, eta igual ere izaten alda bertze azpimarratzeko bertze gauzet ez. Olako tokitan geroz eta emakume gehiago daudela eta gizon gazte gutiago behin gure kasuan.
eta uste dut hemendik aitzin bai izanen dela Bazendarri biltzarra, izango dela bertze evoluzio bat. Aitor, zuen kasuan adibidez, ez dakit puntu horretara iritsi arte, izan da belaunaldi aldaketa egonkorragorik edo urtez urte pixka bat ez dakit muin hori aldatzen edo bapatekoa izateko horren arriskua. Kontua da, EHZ-ak erabaki propioz baino gehiago alabeharrez gehienetan kokagune aldatu behar izan duela 4-6 urtean behin, eta kokagune berri batean sustraitzeak eta azpiegitura aldetik eta hainbat egokitzapen egin behar izateak, harremanak berriro ere landu behar izateak, ekartzen du aldiro nahiko modu naturalean belaunaldi aldaketa bat. Noski, Katjalinek aipatzen duen guzia hor dago, eta hor daude adinean loturiko botere harremanak eta bestelako dinamika ez oso polit batzuk, baina hori, 4-5 urtean behin belaunaldi bakoitzak nolabait EHZ-aren bere ikuspegia ekartzen jakin du. Ziurrenik kide batzuk ukondoka daka haien lekua eginda, baina orain arte nahiko modu egokian, naturalean enuke esango, ze diodana, nien askok bere lekua irabazi behar izan du, baina nahiko modu egokian eta denbora pasatu ala badago uste guk sentitzen dugula horreko belaunaldien aitortza era berean, guk aitortza egiten digu egindako lanagatik eta eskaini diguten ondare oparo horregatik, baina horiek ere nahiko konfiantza jartzen dute gure gan orokorrean, eta zugota duzuna Katjalin eguneko larita emakumeak, beste aukerarik ezean ni gaur etorri naiz, baina gure elkartean ere ala izaten da, eta batzutan guk zalantzak dauzkagut, ez da gukik niri horren inguruko agian iritzi hola oso zehatza ematea edo oso nik niri ere zalantzak sortzen dizkit, baina izan daiteke alduntze baten adibide garbia, espazio seguruagoak eraiki izanaren adibidea, edo izan daiteke gizon batzuen ardura falta proiektuarekiko eta atxikimendu falta, eta askotan aipatzen da zaintzaren gaia, kaso honetan izaera kolektiboa duen proiektu horrekiko zaintza ere zenbateraino bere arduratzat hartzen duten edo hartzen dugun gaur egungo gizoneztek. Iratik zuen kasuan, belaunaldi aldaketa, rigoraren ekoizleen adina ez dakitzen bateko da, baina nahiko gaztea esango nuke dela, ez? Bueno, baditugu jubilazio batzuk eta ekoizle batzuk gure desagertuko direnak, pare bat ditu buruan ja datorren urtean ez denenak egungo lanean jubilatzen direlako eta ez dutelako errelebo hori lortu, eta ardura bata guretzako, batez ere ekoiztetxeetan eta lanean jarraitu alizateko, eta beste kasu batzutan errigorari esker lortu dabe seme alabek hartzea testigoa eta erabakitzea aurrera egitea segurtasun hori daukatelako, errigorak emango digun merkaturatze hori zigurtatuta daukagu, arrisku hori, guazen familiak egindako apostu honekin jarraituko dugu eta aurrera egingo dugu, baina bada gure plan estrategikoan edo jaso dugun arduretako bat erreleboarena, ez bakarrik ekoizleen arloan, baita herrietan eta badago ere jente bat 14 urte daramatzana gurekin lanean, jubilatuak dira asko eta herrigoratik ere jubilatu nahi dutenak, eta lan horretan asko laguntzen digute, eurek herria saiatzen dira kide berriak topatzen, kanpaina pare batean haiekin lan egiten, eta hori landu egiten da, baina bada formula bat bilatu behar duguna jarraipena emateko, batzuk eusten eta dabiltza, eta momenturen batean eskatuko dute, ezin dutela, batzuk esaten kutxekin ezin dutela, eta badauka bere parte fisiko hori ere errigorako banaketak, kutxeik duten pisuagatik, eta beste batzuk esaten dizutena, eta nik kutxak ez ditu mugituko, kartela jarriko ditut, mesoak zabalduko ditut, jentea datorrenean nik esango banaketa egingo duenari ze kutxak harri behar dituen, badaukagu ez, baina landu behar dugun gai bat da, eta plan estrategikoan bere pisua izan duena.
Nik uste dut hemen gauzan guztion egitasmoa komunean deikiena da militantzia handi batetik datozela. Eta gure kasuen 45 urte, zuek 60, zuek gehitxu hau, ez? Eta orduko hartan sortutako egitasmoak modu batera eta lan molde batzutan sortu ziren, eta gero belaunaldiz belaunaldi, ezin dugu espero, bez, lehengoak egiten zaurien moduen gaur egungoak erantzutea, ez? Eta ezki gazteak ez datoz, baina ezke, bueno, ez? Hor bada unik uste eta arrakala handi bat, ondino ez duguna asmatzen zelan heldu belaunaldi berriek ardura horrek edo hartzera. Ez, guk lehen esan dakoa ez, auzolan inguruan ematen du beti bizi galean horrete frustrazio batean, ez dugu lortzen nahiko genuken guztiaz, baina bestaldetik ere konturatzen gara gure dinamikak badu nolabait auzolana nolabait etengabe sortzeko bada ez, errota, etengabeko errota bat ez. Batzutan nahiko genuke ez, gauzak erabaki eta aktibatu ez, eta batzutan ez da horrela. Gauzak polikiago sortzen dira eta beranduago datoz. Gu momentu honetan, zorionez, eta bai, esan daiteke, urte zertxo bait zailak pasata gero, momentu honetan, badakigu, 30. urtera arte, baditugu nolabait kilometroak urtero antolatzeko ikastolak. Horrek esan nahi du, ziurtatuta dakagu, lehen aipatutako milaka pertsona horiek, 30 urtera arte, nolabait hortan arituko direla ez. Eta horrekin, azpimarratu nahi duena da, bada, nolabait, oraindik ere, etenik ez daukan motor bat martxan eta aurrera jarritzen dira. Frustrazio hortatik atera, baina gero errealitatea bada desente horrelako ikustutik aztertzen dut. Bueno, erregintza eta auzolanak nolabait betetzen du ez, erakundeen papera, ez dakit nola ikusten duzue hauen babesa, sentitzen duzue gehiagoren beharra beti dago, baina zenbaterainokoa da hauek betetzen duten paper hori, erakundeen aldetiko babes hori? Bueno, guko lan makro jaialdien ingurukoa daliz, guk daukagun ekitaldi handiena udazkeneko auzolan erraldoi hori izaten da. Kooperatibak izten dauzkun pabelloi baten egiten dugu, eta gero egia da, tuteran egiten dela, burat jai giroan ospatzen, herri Baskaria bai egiten dugu pabelloian, baina gero iluntzeko programa edo bertara eramaten dugu ez da hor, sekulako arazoak ditugu ez dizkuletanako baimenik ematen ezer egiteko kalean, ez? Azkenean, bertako sozietatera mugatu beharra, batera edo bestera, edo taberna batek eukin aldeuen barneko patio batean egin behar dugu, ez digulako izten kalea erabiltzea, ez? Eta hori da, apurate, konkretuana izango zana, ez? Baina gure kasuan, Nafarroa alde eta erdialdean, argi dau, instituzioak urrun dauzela, herriak eskatzen duen horretatik, ez? Herriak eskatzen deu, zure eskubideak, euskaldun bezala, ez izatea desberdinak, bizitzaren tokiaren arabera, eta horregia da, instituzioak asko daukatela egiteko, eta hori da, aldarrikapen horretan, herrigorak ere bat egiten du Nafarroan egonan diren beste eragile batzuekin, eta hor asko daukat egiteko, eta erderaz izaten da nuen nolan lataia. Guk badugu laguntza gastatu eta izaten den guztiendako txiki errengo dugu, ez dela guti, gaztango udalan baten dakuna, baina egia da Nafarroko errenutik egiten den keinu bakarra dela goizean torri, udaletxeko balkonean egon eta udalak maten dien katerinean gauzegian eta behiratu. Orduan bertze gabe, pixkete lehenago aipatutu guen txiki horiek eta guzti bastandarri biltzarrak badu nahiko orain dagoen besta bezala segitzeko, batez ere ez dugulako gero bertze deustan gastatzen ez. Orduan Bazkariko txartelen prezioa patzen da Bazkariko hoi pagatzeko eta listo, eta
Eta hola egiten da, pixkete horri dauten, eta berturtutako sosakin, eta hor segituz. Baina egia da Zandarren Biltzarrako besta ohiturak eta besta aragertzeko tendentziak ere hor nintzen dira urtean zehar baztanen dauden bertzekitaldiekin, izaten alda ibeltza, izaten alda orain zapatillerak sortu den ensaiolekuek, izaten alda izpegiko bestak. Orden, besta konkretu bat baino, eskertzen da ere bai urtean zehar bertze bestak edukitzea, holako sare bat ere edukitzeko, eta bertzi gabe herriek mantentzen du, eta dena egiten da herrien lanakin. Bakarrik esan, administrazioak badauka sistema bat, eta sistema horren arabera lehen esan dakoa, eredu bati erantzuten diola. Herrigintzatik sortutako proiektuek gero eta zailago dute jaiak antolatzeko edo ekimenak egiteko. Nahikoa da ikustea, txornekin gertatzen nahi dena, horre tiket bai delako hori, eta baita ere horren atzean daude nolabait arau guzti horiek ez doaz. Nolabait herrigintzatik sortutako dinamika horiek erantzutera, edo eta ekintza horiek hobetzera, baizik eta denborarekin itotzera edo ahultzera. Orduan kasu horretan, gure esperientziatik egia da, gu beti kokatzen gara oreka baten barruan, eta oreka horren barruan, alde batetik saiatzen gara betetzen administrazioa eskatzen duena, baina bestaldetik ere badakigu datorrena ez dela bat ere ona. Izan daiteke elikagai kontuarekin, izan daiteke segurtasun kontuarekin, izan daiteke mila arrazoiengatik, garai batean txondak antolatzen ziren, soka pare bat eta makil batzuk, gaur egun arkitekto batek bere sinadura jarri behar du nolabait hori guztia egiteko, horrek daukan koste guztiarekin. Nolabait esateko, administrazioak nolabait badoa, bilbide baten barruan eredu bati begira eta horretan herrigintzak eta gauzak egiteko. Ados esandako guztiegaz, eta gure kasuen 3 administrazio publikotan ari gara, eta horrek asko zailtzen dau egunerokotasuna. Orduan, lekuan leku errealitatea bat da, ezin dugu konparatu Bizkaia Ipar Euskal Herriarekin, edo Eusko Jaurlaritzak egon aldotzun babesa, baldin eta termino ekonomikoetan ari bagara, ez lango babesa nahi dugu erakundeetatik, hori be mahai ganean jartzeko, edo EEPek ze jarrera daukan, orain hauteskundeak datoz, ez dakigu zer gertatuko dan, edo Nafarroan bai, diruz lagunduko dugu euskara ikasleak, oinesteko beste diru ikasle asko dau. Orduan hori da gure egoera labur esan da. Nik gehiago, eta erantzuna baino galdera, babes hori zelangoa nahi dugun, eta gure gana hurbiltzen diren horrek, balkoiko catering hori jatera, edo lekuko eskuan eroan da gero, ze kompromiso hartzen da hori esan, honek lantzen dugu zen egitasmoekiko. Gero hor berere oreka zaila, zenbateraino aurpegiratzen diozu erakunde horri, non bere babesa derrigorrezkoa duzun, azken finean. Oreka hori da zaila, Aitor, zuen kasuan? Guk ere jasotzen dugu erakunde publikoen babes ekonomikoa, egiten zuzaztea ane. Ez dena gure aurrekontuaren 10% ere iristen, hartuko bagenitu perfusio bidez mantentzen diren Bizkaiko musika gehialdi batzuk adibidez 60% daukaten aurrekontu publikoa eta kulturatik baino turismo aurrekontuetatik gainera bideratzen direnak, gurea bada horretan oso ezberdina. Hala ere, frantses estatutik garai latzak datoz, krisi ekonomikoa noski, aurrekontuak armagintzara bideratzeko joera, sartuko kontu geopolitiko makro, hori bai dela makro, baina makro eta makron, baina ez, baina eta joera birzentralizatzeia ere bai, eta Ipar Euskal Herrian, epe laburrean, kinkalarian egon gaitezke lehenago aipatutako elkarte sare horretako kideak eta benetan euskal kulturari
eusten diogun elkarteak, ez dago plangintza estrategikorik erakundeetatik, gauzak zertxo baitu betu dira Euskal Elkargoaren sojerarekin, baina Euskal Elkargoak dauzkan baliabide ekonomikoak dauzka, eta hor aurrekontuetako partida asko, Pauen, Bordalen edo Parisen hartzen diren erabakien menpe daude, hanek aipatzen zuen EEP Euskararen erakunde publikoaren kasuan bezala, orduan horrekin kirikolo gabiltza beti, guk biziran dezakegu hori gabe, baina gure inguruko ekosistema hori kinkalarian daiteke nahi. Zaila pixkatek bukaeraldea iristen hasik ez, esateko nebel mezue altxatu lasai eskua, ez pixkat ondorio eta aurrera begirako eta jarrita, baina finantzazioakin eta asko aitu da ondaz, baina ez dakit ikusten dezue aldaketa baten beharrik, ez dakit. Nik nire aldetik, batez ere, uste dut Gaztandarren Biltzarran oraingo gabezitako bat izaten aldela egunera baino behar da urtean zehar eskaintza zabalago bat edo binpinsaretze handiagoko bat egitea. Batez ere, pixkat ez baldin bada egunerokotasunera eramaten edo urte guztiko lan batera eramaten murrizten da bakarrik eguneko hortara, eta orduan pixkat galtzen da ere bai, adibidez Euskarak duen pixu edo dena derako. Orden uste dut izaten aldela gure gabezetako bat, gero bertze bat izaten alda bazkari ere bai, bazkaren dena voluntariak egiten da, 3 aretze erretzen dire, eta itzineko guretan piperra da prestatzen da, eta sukalde eta zerbitzari gize kriston lana bada, eta hile da 16 urteko egiten dutela zerbitzari lan guzie, eta azkeneko urtetan, laro gehi pertsona, 60 horri biltzen garela, eta hoi 13-14 urteko gaztetan, azpimarragarria ere bai ez. Baina horrek ere zenbateraino izanen du segida, hor ere bai genero ikuspegitik norek hartzen duen lanoi, sukaldetan norri biltzen den, dantzetan norri biltzen den, hor nik uste irabazi dugule nahikoia eta talrebes pastuko dazkenean, eta bertzetik ere esnatokitan norri biltzen den, eta hori izaten aldiren ikuste aitzinez behiretugun horiek ez, eta palkora behir ere bai nola behiratzen dakuten, ze makroproiektu nahi dituzten baztanen, eta sosa ematen dakuten horiek ere gibeletik lantzen dituztela baztango bazkalikoetan zulo egiteko duzten enpresa hundi horien interesak, eta orden berbada ez dugu nahi beraien laguntza ekonomikoik, beraiek gero urteko bertzegunetan gure behien bazkaleko kendu behar dakute ez. Orden, ikusi barko da ber nola segitzen den, baina, indartxo gaude lehenkoz eta segituko dugu. Hane zure nahi patu duzu 2 urtez baineko korrika dela, baina azkenen 2 urte horietan prozesu diferentea dara mala lasterketak, baina zuek etenik ez duzuela ez dakit jai ereduan hausnarketarik zuek egiten duzu ez dakit aldatzeko beharrik, baina igual ez da momentu ez dut hilabeten falta, baina ez dakit pixkat bauzu hausnarketa hori mai gainean. Oso abile gara gure burueri lanak emoten eta hausnarketa asko. Ez dakit, igual hemen zauzienok ez dozue igerri, baina urteak diregu plastikorik ez dugula erabiltzen kaleak apaintzeko. Hori izan zen gure etxean, kristolango eztabaida nazio batzar baten, esan, pankartak eta plastikoz ez, erabilera bakarreko plastikorik ez, orduen hasten zara bestelako material batzuk bilatzen, horrek dakarren lana eta kostuagaz, orduen hori ataratzen daten eten moduko bat, askolpe eukitxe okutzatzen dagoena, ez orduen hor Euskarrien arloan, kristolango lanketa egin zan oindala pare bat edizio, edari batzuk ataratzeari uko egin dotzago edizio honetan, eta hori Hego Euskal Herrian, Euskal Herrian urteak holan funtzionatzen da bela, baina hor egiten dira hausnarketak igual ez direnak ikusten eta ez duguzenak publiko egiten,
baina apurken bai, erropak hasi gara gero eta ediziotik ediziora bertan jositako arropa gehiago saltzen. Orduen horretanak dire gure ustez zehar egin beharreko lanketak. Korrika bera, askorentzat korrika bera lasterketa bera da, baina guk bizi dugu 6 hilabeteko kanpaina bat, gaur egun 23.000 euroko beka bat emoten da kultur sorkuntzarako, gero izango dana kulturaleko aukera nagusia, eta ikasunitate batzuk egiten dira, bai ikastetxeentzat, bai euskaltegietarako, orduan korrika asko hasidan egitasmoa da. Eta Mikelek esan duen moduen hausnarketak etengabekoak izan behar dira, eta heldu beharko da momentu igual apurbet gelditu, pentsau zer nahi dugun eta aurrera egitekoa. Irati zuen kasuan aurrera begira zuen erronketako bat izan daiteke globalizazioa, ez? Esaterako konsumo ohiturak zakit horren aurrean zer egin. Bueno, bada ez, eta horrentxu eki dugu Mercosurren ganeko eztabaida, pilo bat albiste horren inguruan eta bueno, guk argi dekogu horren aurrean aitortu gure dugula eta kontsumitzaileei helarazi zelako boteria dekogu kontsumitzaile moduan sistema bateri aurre egiteko, ez? Eta konbentzi dute gauz hori kontsumitzaileak botere horretaz ohartzea izen aldala tresna handi bet, elikadura burujabetzan aurrean gauzak aldatuteko, ez? Askotan hizkuntza ohiturak azeta oso barneratute dekogu, gure hizkuntza ohiturak aldatute, euskarari aldatzen bultzada horren kontziente gara, eta gure duguna da kontsumitzailei bebai botere horren mesuen helarazi, ez? Aldatu aldire eta badauzkago lehentxitxirien datue aipatu dut, baina bederatzirenetik gorako nekazarek egin dabelan herri goragaz, olioari dagokinez ere emaitzak herri goraren bitartez bideratzen direna behonak dire, eta badeko zer aldatu, ez? Gugaz lan egiten duen ekoizle asko eta asko Euskal Herriari bizkarra moten bizi ziren lehen. Eta hori aldatu egin da dozena bat urtetan, ez? Zer ez dugu aldatuko ametik eta besta 12 urtera, ez? Badaukagu botere hori, ez? Eta olioaren prezioa gora berakari izanean, aipatzen gendun bebai, zeraitik ez egin guk hitzarmen bat gure ekoizleekin apurat, ez? Baina behar dugu horretarako gehiago izatea, ez? Eta gehiago batea gure lanketa hauetara, ez eskaerak igotzeko eta ez ekoizleako beto egoteko ekonomikoki ez behar dugu, benetan bestelako sistema bat eraikitzeko gure herriaren alde egongo dana, ez? Eta ez saltzen diruagatik edo bere benefizio propioantzako, ez? Apurbet, aipatu dana asko, ez? Kolektiboan pentsetan eta apurbet Euskal Herriaren ikuspegi horretatik da uste dugu hor botere asko dekogula. Eskara la kontziente, baina botere asko dekogula gauzak aldatzeko. Norraitek galderarik, iruzkinik? Ni jakin nahi guruke, ze eskauko zen egin ezkuntzai. Ez farmazia ikasten duen batek, jasotzen duen formakuntza batek atxen batxilla horretan, baina bero kulturgintzan eta zuet ekodazionan militazio hortan haitzen dienak, ez dute formakuntza jasotzen edo, ez dakit. Eta igual bai, baina ezkuntza munduik, eskauko zen egin. Eskolietan ez tomazten bat kulturan ingiruan, bai, Ni justu hortik zuk aipatu duzu Atxabaltan master bat dagoela, ostegunean, Euskal Kulturgintzaren transmisioa da master horren izena, eta bertan hitzaldi bat emango dugu ostegunean guk, eta aipatuko dute, adibide polita iruditzen zari dalako eta zure galderari lotuta, gu asko gara martxotik aurrera, Usurbilgo herriko udaletxearekin elkarlanean, kultur eragiletza eta hierrek eskaintzen bertako gaztentzako. Usurbilgo udaletxea aintzindaria da gai hortan beste hainbat gaitan ere bai, eta hori bertako kultur maitik landu dute proiektu bat, gazteekin egon dira, hien beharrak identifikatzeko, eta 16-20 urtera bitarteko gaztei, eta hierrak eskeniko dizkigu, gai askoren inguruan, ze hausnarketa egin daiteke programazioaz,
nola eraikitzen da harreman bat eta epe luzeko elkarlan bat herri edo eskualdeko eragileekin, ez dakit ardurak nola banatzen dira, nola aldundu jendea, eta ez dakit, hezkuntzak nire ustez eskaini beharko luke kulturgintzaren perspektiba bat, ez dakit, askotan uste dut hezkuntzatik kulturari bi ikuspegitatik begiratzen zaiola. Kontsumitzaile ikuspegi batetik, Ipar Euskal Herrian adibidez, frantses estatu osoan bezala 16-18 urte bitarteko gaztei kulturbonoak eskaintzen zaizkie, eskolatik eta bar, edo sortzaile bezala. Bide hori ere nahiko itxita egon daiteke hezkuntzan, ez? Ez dakit, bide artistikoetatik jotzea ez dago oso modan. Baina nire ustez badago hirugarren bide bat, eta Euskal Herrian nahiko trebeak gara hortan, baina ez dakit, dinamika edo ohitura horren birproduzitzeari ere garrantzia eman behar zaio, badago kultur antolatzaile, kultur eragilearen figura hori, denok gogoan dauzkagu gure herritan, saltsa guzitan dabilen jende hori, eta soinu maila kudatuko duna, holtza prestatuko duna, musikari afaria prestatuko diena, eta ze garrantzitsua denez, kulturgintzarentzat hori ere ezinbestekoa dela azpimarratzea, eta ez dakit hezkuntzan ze mailatan egin behar den hori, DBH institutuan, unibertsitatean, nik ez daukat unibertsitate mailako ikasketarik, orduan enaiz egokien agian hori erantzuteko. Ni magisteritako ikasle bezala, akitu dut, baina ez dakit haunitzetan Donostianik ezi dut, eta ez dago azkeneko urteko minorra bai badela, hor kristoliak esan da, Miren, Artetxe, Beñasara Solda, Ide Rodríguez, hau dira irakasleak, eta hor bai izan dela hausnarketa eta lantze bat euskal kulturan, baina egia da badela gabetzeak eta gainera unibertsitate publikoetan gaur egun arlo batzuk erderaz ematen dire. Eta gainera ikaslea honitzik ez dute gaizki ikusten. Orden, uste dut adibidez alde hortatik euskal unibertsitate publikoak, euskal eskola publikoetan lan egin barruten irakasleak trebatzeko saiakera hortan, ardatzean patu behar dela kultura, euskara, batez ere hortik sortuko direlako gero urrengo kultura horiek, ez azkenean berriz aipatuko dut kultura sortu behar da eta etengabe eraiki behar da. Eraiki behar da batez ere sortuko edo izanen diren pertsona horien beharrak goiz identifikatu eta horietatik sortzeko. Orden uste dut bai badela adibidez koreak batzuk ere medikuntza ikasten dutenak edo farmazia ikasten dutenak hor, ez dago inongo zertaz eman behar dunik nire pazientekiko euskarako tratua. Euskarak ere sendatzen aldelako ez, jende honetek behar delako euskara solastu bere eritasune edo dena delakoa ez. Orden, badagarrezin ikuste unibertsitateetan kapezia handi bat hortan. Nik uste dut, giltzarri dela, zehar lerrokoa izatea aipatu duzuen guzti hori, ez? Izan farmazian, medikuntzan, zein magisteritzan, baina euskarak eta kulturak hartu behar daudie zehar lerro bat.